Aitaren, eta Semearen, eta Espiritu Santu izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Ongi etorri denoi hemen gaude. Pues lehendabiziko gure lagune batzuei lagundu, konpaintu beren nahigabean. Ez zaudete bakarrik. Bai, lehenbiziko konpaintu. Eta bigarrena otoiz egin. Sinisten dugulakoz. Gogoan dituela jainkoak, Kontxiren bizitzan zer izan den egiazkorik, ederrik, goresgarririk, eta onar dezala bere ondoan. Lehendabizi aitor dezagun pekatorio garela. Erruki jauna, erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti saltxoa eta gure pekatu barkaturik eraman gaizala betiko bizaram. Amen. Egin dezagun otoiz. Jainko jauna, zure beti errukitzea eta barkatzea dagokizu. Gaur mundu ontatik zugana deitu duzun Kontxi zure zerbitzaren zat, otoiz egiten dizugu. Zugan itxaron eta sinistun duen ezkero, eramazu zure txera, eta maio zu betiko zoriona. Jesukristoren bitartez. Amen. Eseri gaitezen. San Paulo apostolua Kolosarrei. Senideok, Kristorekin berpiztu zeraten ezkero, zabiltzate goi ondasunean bila. Han bai dago Kristo jangoikoaren eskuinaldean jarririk. Irrika izazue goiko ondasunak eta ez lurrekoak. Hil bai zerate. Eta zuen bizia Kristorekin jangoikoagan ezkutaturik dago. Gure bizia den Kristo agertuko denean, zuek ere agertuko zerate aintzaz arekin batean. Jaunak esena. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. Jesukriston evangelioa, San Juanen liburutik. Astearen lehenengo egunean Maria Magdalena ilobira joan zen goizean goiz, oraindik ilun zegoela. Eta irre ilobitik kendua ikusi zuen. Laisterka batean Simon Pedroren gana eta Jesuek maitezun beste ikaslaren gana joan eta nola esan zien. Ilobitik eraman egin dute jauna eta ez dakigu nun jarri duten. Atera ziren Pedro eta beste ikaslea eta ilobira abiatu ziren. Biak batera zijoazen laisterka, baina beste ikaslearek Pedro bino bizkorrago ibilita aurre hartu zion
eta lehenago iritsi zen hilobira. Begiratuzun eta lurrean oialak ikusi zitun, baina ez zen sartu. Iritsi zen atzetik Pedro ere, sartu zen hilobian, eta ikusi zitun oialak lurrean buru gainean eukitako zapia ordea, ez zegoen oialekin batera, alde batean bildua baizik. Orduan, sartu zen hilobian, lehenbiziko iritsitako ikasleura ere, ikusi zuen eta sinistu. Ordura arte, ez baitzuten ulertu Liburu Santuak dioena, piztu egin behar zuela hilen artetik. Jaunak esana. Hemen gaude Kontxiren azken agurrean eta hileta guztietan persona on bat hiltzen denean, pues lehenbiziko egin duguna da, pues personaren bizitza birpasatzea eta ikasi. Eta eskerrak eman. Atzoko jendeak behar bada, pues ezin zuen ingelesa hitz egin, ezin zuen pues interneten ibiltzea, baina atzoko jendeak bai zuen balore batzuk, jakinduria bat gu behar duguna. Eta horregatik lehenbiziko da eskerrak eman hainbeste gauzanengatik eta familiak pues esaten al dituzue gauza asko, eskerrak eman eta ikasi. Eta hori denak egiten aldugu. Sinistudunak eta ez sinistudunak. Baina sinistudunak ere hileta guztietan pentsatzen dugu, pues zer dagoen heriotza eta gero. Heriotza eta gero, Deus ez badago, pues hau da omenaldi bat. Punto eta final bat. Aio eta jazta. Baina guk nola sinisten dugu, guk esaten duguna ez aio, agur, baizik gero arte, laizter arte. Laizter arte, berriz ikusiko dugula elkar. Zeruan, jangoikoaren eskuetan. Eta hori zergatik esan dugu, pues bizitza hau ez dela bukatuko, pues Jesukristoren gatik. Gu hilkutxa guztietan paratzen dugu hori, pues Jesus gurutzean. Baina Jesus gurutzean, Jesus hil zen gurutzean, baina hori ez zen azkena. Jesus hil zen gu bezala bino piztu egin zen. Eta hori da gure itxaropena. Gu Jesukristorekin lotuak heriotza garaituko dugu. Berak garaituzun heriotza. Gu berarekin bere eskuetan gu ere heriotza garaituko dugu. Eta horregatik, pues gaurko ospakizuna da ospakizuna. Ospakizuna. Nahi dugu eskertu Kontxiren bizitza eta nahi dugu diogu esan Kontxiri ez aio, baizik gero arte, laizter arte. Egunen batean ikusiko dugu elkar zeruan. Eta gero arte, orain nahi dugu otoiz egin Kontxiren alde, jaunak onar dezala beronduan, eta baia zeruan bazaude, Kontxi, pues lagun guri ere, lagun gaizala gu ere, egunen batean, jangoikoaren eskuetan, jangoikoaren maitasunean, denok egon gaitezen. Eta orain zutik, pues esanen dugu, sinisten dugula. Esanen dugu gure otoitza.
Eska dezagun. Eska dezagun hilearen alte, Kristo bitarteko hartuz, gure otoizak asko dezake, aregnarekin alkartuz. Kristoren azen aitak daitua, arekin bizita hiltzera, aitak eraman dezala orain, Kristorekin berpiztera. Ilau zerua, Eriotz honek aideta lagun, asko ditu jotamindu, baina jaunaren agintzak beza, minori goza tarindu. Zenideok egin dezagun otoiz Kontxiren alde. Jauna entzun gure eskaria apala Jesukristoren bitartez. Amen. Eseri. Zenideok egin dezagun otoiz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainko gozizona, Kontxi, zure zerbitzaren semenako eskaintzen dizugu opari hau. Eta ospez eskatzen zure semea salbatzailea aitortu duenak epai errukitsu aurki dezala. Jesukristoren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotzak. Eskerra jangoiko gure jaunari. Loki da bai eta zuzen, nonaita beti zuri eskerrak ematea, jaunaita guzti santu jangoiko alguziun betirekorri. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera guztien alde hilda, guztio betirako iriz gaitezen. Gehiago oraindik, bere bizia eman du guztio betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean, goresten zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Amen.
Santu zera bai jauna, santutasun guztien iturri, santu egizkizu badau gitardoek zuri espiritu isuriz Jesu Kristo gure jaunaren gorpuz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruz zera zijoala, ogi hartu. Eta eskerrak emanez zatituzun eta bere ikaslei eman zien esanez. Artzazue eta jan guztio kontatik, haun ere gorputza da eta zuen zat emango dena. Afalondoan berdin kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Artzazue eta dan guztio kontatik, haun ere odolaren kaliza da eta itun berri eta betikoaren odola, zuen zat eta askoren zat bekatua barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogiako gaurek hartzean, zure heriotza, egu aitortzen, zu jaunare horri artean. Horregatik jauna, zure semeren eriotza eta piztuera goratuz, biziaren ogia eta sainkaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palik eskatzen dizugu Kristoren gorpuz olak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zebaduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure eta Santuarekin, Florentzio gure gozteanarekin, eta Liz gizon guztekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean, joan diren gure senideak, kontxi eta beldako guztiak, aritzatu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guztio betiko bizitza iritsi dezaun, Jangoikoaren Ama Maria Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, Apostolu Santuekin, San Juan Bautista parrokientako zaindariarekin, San Miguelekin, eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, gurekin eta honengan, zure gaita, Jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ostre eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzak egindure kutsieri jarraituz, itxaropenez kanta dezagun. Goraika, zenuetan zehana, santu izan bedizure izena, etor bedizure reinua, egin bedizure nahian, zeruan bezeran horrean ere, emaikuzu da, egunontako ogia, markatu gure zona, gure zordunei, barkatzen ditegun ez gero. Ez gaizazutxik aldira erortzen, baina bera gaiz. Atera gaizazu jauna, gai guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan,
Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zureak osten Jesukristo gure jauna zuk esan da apostuluei, pakea uzten dizuet nire pakea ematen, begira zure elitzaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaio zure elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan, Amen. jaunaren pakea beti zuekin, emaio zure pakea elkarre. Pakea zurekin. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jaunani ez naiz inor zure ezean sartzeko, ezazuiz bat eta sendatu.
Egin dezagun otoiz. Jainko jauna, zure semeak bere Gorputz Santuaren sakramentua utzi digu bideko janari. Egizu kontxi janari honen bidez, Kristoren betireko maira iritsi dadila. Jesukristoren bitartez. Amen. Eta orain egingo dugu keinu txiki bat. Isuriko dugu urbedenkatua hilkutsaren gainean, bere bataioa gogoratzeko. Eta egoko da zerura gure kantua. Gugatik hilzinena eskertzen zaitu zeniden honen partez eskartzen zaitugu befegatik eskertzen zaitugu Lai maite duzulako eskertzen zaitugu Ai maite duzulako eskertzen zaitugu Zeniden honen alde eskatzen dizugu emaiozu pakea eskatzen dizugu Ibaiak itsasoan eta gu jangoikoagan dugu azken betea. Gure senide hau kontxi iritsi da egiaren eskuetara. Zoriontsu izateko egin zuenak zorionez plen egin dezala. Guztiogatik hil eta piztu den Jesus jauna dugu bitarteko. Jesukristoren bitartez. Amen. Pues familiaren partetik mila esker denoi, zuen presentzia, zuen konpainia, zuen notoizarengatik momentu xamin hauetan. Jauna zurekin. Lehenkaza izatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean. Amen.